orain ikasiko dugu nola lehen egindako aurkezpena, nola txertatu gure blogan, eta baita ere aurkezpen hori nola jarri ere blogan. Lehenengoa, Mozillan jarriko dugu martxan. Identifikatu, ni kasu honetan identifikatuta nago, eta bi fitxa iriko dut. Lehenengo fitxan jarriko de martxan Google 2. Bigarren fitxan gure bloga. Ez liatzeko google.es sartzerakoan hemen irikitzen da hobezpena edo nere kontua, eta hemen zuzen nere blogen sartzen naiz. Kasu honetan, gauza horiek txertatuko dut en eskola 2.0. Horretarako, nueva entrada emango dut. Bueno, orain, ja blog prestatuta dago, orain guazen prestatzera gure aurkezpena. Hemen dauka aurkezpen bat, izien zientifikoak irikiko dut. Orduan, enlace bat egiteko gure blogan, beti joan behar dugu kompartir. Errepaso moduan, ni aurkezpen hori konpartitu nahi dut beste jendeekin badago modu desberdin bat. Invitar a usuarios izango litzateke posta elektronikoaz bidali. Orduan, hemen jartzen dut posta elektroniko, behar den posta elektroniko guztiak, eta aukeratzen dut paditar edo para ber. Baina ez da izango gure kasuan. Gure blogan txartzeko, lortu behar dugu enlace bat, loturaren bat. Hemen jartzen du obtener enlace para compartir. Eta aktibatzen dut lehenengo pestaina jendea ikusteko, eta bigarren pestaina jendea ere idazteko. Hori egin ondoren, kopiatzen dut, hemen dago enlace guztia. Kopiatzeko, Ctrl C edo eskubiko botoia kopiatu. Eta ematen du guardar cerrar. Hau egin ondoren, blogera joango naiz. Eta hemen, hasiko naiz idazten. Idazten dut ariketaren ezaugarriak. Behin idatzi ondoren, hartuko dut iz bat edo irudi bat, hori ondo markatuta, eta iz horri egingo diot loturaren bat. Lotura egiteko hemen dago munduko bola, ansakatu, eta antxe bertan kopiatzen dut lehengo enlacea. Ados. Titulo idatzi, eta etiketak jarri eta gauza guzti horietaz, emango diet publikar entrada. Momentuz, eta ikusten nahi badegu, komeni zaigu, beste pestaina batean iriki, ikusteko nola geratu da sarrera. Orduan, eskubiko botoia sakatzerakoan, esango diot iriki leio berrian, eta hemen daukagu sarrera. Ondo funtzionatzen baldin bada, hemen sakatzerakoan, ikusik behar dugu aurkezpena. Ondo dago, ikusten da. Bueno, berriz, jungo gera Google 2, eta orain, egin nahi duguna da, berriz iriki,
aurkezpen hori publikatzea gure blogan. Publikatzea. Orduan, emango dugu publikar, insertar. Hemen, aterako zaigu publikar. Publikar sakatu ondoren, horrelako menu aterako zaigu. Gauza guztiak ondo aukeratu ondoren, behan, agertzen zaigu kodigo bat. Kodigori kopiatu, eta guazen berriz blogera. Eta blogen ematen dugu nueva entrada. Eta entrada horretan, hemen, orain, aukeratuko dugu edizion HTML. Eta lehen kopiatutako pegatuko dugu. Titulo bat jarri nahi badugu, jarriko dugu. Eta publicar entrada. Ematen dugu lehen bezala bere entrada iriki lehio berrian. Ikusten da, nola hemen, egindako aurkezpen guztia ikusten da. Orduan, bukatzeko, emango dit berblok. Eta egindako bi sarrera, lehenengo sarreran, idazteko aukera ematen digu. Eta jarritako bigarren sarrera, lana, edo egindako lana, ikusiko dugu.